Bizitza erren bierda, efektu guztietan, osea. Noberak gaitasun badeko zeu zeitziko, edo zaitik zara implikeko. Egiz da, entzun dugula musika asko guk, tabernan ibili garelako gure gaztetasun zati handi bate. Lortu da da, talentareko gote duzu idaz. Eta hori eskuntzari txiek, Hainbeste urtetan, hainbeste jentek lagunduta egote. Hori da, kriston opari izan. Eskertu jentien babesa, eta gure abestizikaz bat zelan dira, inkrebia. Ilargia uretan, ura begietan, batzuetan bizitzako bidaia bat portu batean amaitzen da. Edo herriko plaza bete batean, baina Gatiburen bidea ez da oraindik bukatu, bai? Gatiburen abestiek hainbeste bihotz eta belaunalditan utzi duten aztarna ez da bapatean desagertzen. Gaur kitarra sarrekin eta oroitzapenekin, agur bat baino gehiago dator. Dator eskerrik asko bat, eta berriz ikusiko dugu elkar baten promesa isila. Hau da agur kapitaina, Ales eta Aimar, Gatibu, ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Gerrikan sortuak, 2000 urtean, bai, amaiera ematen diozue aurten ibilbideari 25 urte ondoren. Kapitaina omen da, bai, barkua uzten duen azkenengoa, tripulazioa salba dadin aurretik. Zer sentitzen duzue agur bira honetan, ura bere bidean berriro ere bagongo zaretela jakinek, zuekia veteranoak zaretela? Hombre, beti zenkara ongi torrezek gura bere bidean, eta oin gurtin gureztako espeziala da ez. Ze beti joguz berzinoa orkestika zen joguz geusek, eta normal dintztu guzekin. Eta beti zen da esperientzi bet, eta beti aventure bat. Eta oingoan, gure agurka zengo, agurka betenea, gure azkenengo jiri, eta zera, kontzertuek urrien dauzela, apraposa, betzaien duen dela, ura bere bidean asko partidutik montu hori ez. Berezi, orduan ez da, oso zer ez? Beti berezi. Oso, no? Bai. Bale, bidaia hau hasteko lehenengo aldiz maletak egin zinituztenean, orain dela 25 urte, zein zen buruan zenuten ametsa? Bueno, ametsa talde hasi berriak dekoien amets, amets komuna, esango benduka eman komuna ez, jente asko etortzea zu ikustera, otxupa asko handiak egitera, diskak grabatzera, diska onak egitera, eta hori da zure ametsa. Oso erreza esateko, ez danok nahi duguna da, ez talde guztiak nahi duguna da. Elkar banatua, gale? Zure kasuan ere, bardina? Bai. Bai. Aparte gero, ametsa dekor zurruz eta ametsa lortzeko, eta gero ametsa lortzen, laba bestea beztazu bie. Ez dut, zudenean egiten zera, eta esan da muden, hasi, jente asko nire eta, talde bat duki, Euskararen zen, referente izen likena, ez da hori, dano betza da, eta asko horkit, da, Eta horren arira ere, atzera begiratuta, zer zen espero esan dutena, baina bidean topatu duzuena? Agurre. Agurre beti itorriko da, eso zelan, esan nahi dut, jode. Ez tozu pentsetan agurrien hori egizera. Baina nik, adibidez, nire kasuen esan got, espero genduna, justo kontrako hainbeste urte, hain inguratute egotea. Hainbeste urtetan, hainbeste jentek lagunduta egotea. Hori da, kriston oparia izan. Eta ez gero espero bez, planen jogu jenteaz lan egitea, bai, Jorro, Fito, Pronto, teknikoek, onda hori lehenko bat gura duguan, jaro. Ezaten batzu, azik eran horregaz berriko zule esaten zu, wow. Imposible, ez da? Posible. Emote dut zuzin aukera jende ezagutzeko, ez da? Honako lan batek edo aktibidade batek jogaz. Beste era bat ere igual, ezagutuko esenken jenti ezagutzeko aukera ekosuka. Hori ez tozu espero ez, eta kriston oparia da. Oso ondo. Euskaraz kantatzea beti izen da, zuentza eta ardatz bat, bai? Zuen kantuetan hizkuntzaren indarra eta herri baten erritmoa batu egin dira. Zer esan nahi du zuentzat euskarak, ez soilik komunikazio tresna gisa, baizik eta jarrera gisa? Una preguntia. Euskara erresistentzia erramita da, bai, ezta? Azkenean,
kultura kolonizazio baten aurkako resistentzia erraminta da. Gure kasuen hizkuntza txiki batek, beste hizkuntza askoren aurka edo aurka barik, eureri aurre itxeko eta gure kulturi eta gure izaera eta mantentzeko eta bai, erraminta bat esango neke, hainbeste urtetan horreri aurre itxeko euskara da resistentzia arma bat azkeniel. Ez gara konturatzen askotan ez dugu lan ikusten ez, baina bai bada. Eta nahiko, euskara erabiltzea autu askotan politikoa da, bai. Osea, holan da. Eskuz minutara joan dago, eta minutore joan beti beren bugu esan jubido gehiago, nagusi bat, baina ez dugu ardurek, nagusiek ez dugu ardurek euski eskuzti galtzeko, gu bai ez. Lehen ebire gara komentetan ez gainera lez, lan jolin euskal panorama eta euskal musika gaur egun suspertu dagoela ere, ez? Euskaraz sortzearen espazio hori, ez? Euskarik demostra da bera gaitasune edozein estilotan musikalki, da belarre ondo botu da. Lortu da bena da, talentareko gote euskaraz. Eta hori eskuntzak itxiek, Kontuz. Bai. Bai, arrotasuna horreroan bar dugu, ezta? Bueno, zuen musikak, plazak eta jaiak zeharkatu ditu, baina baita estadio eta senatoki erraldoiak ere. Ibilbide honetan guztian, zer ikasi duzue jendearen hurbiltasunetik eta urruntasunetik ere? Urruntasunea. Urruntasunen sentidugu batzutan jende gandik konzertuetan adibidez, igual esan ditunako esadu zen. Da momentu, kasu horretan bakuka beti alegin jo gara hurbiltzen, jaitu hurbiltzen ez da. Da, ustot horretan bai izena da onak ez, jentie zuzenien engatzeu, eta nahiz de urrun egon, hurbildu egaiti ez da. Hori ustot apetxu. Bai, ados nago, total. Hurbiltasunetik igual, jendien hurbiltasunetik ikesten dozu kontzertuetan adibidez, kontzertuetara joan eta aukera gehiago moten dutzu interakzio zuzenago baterako eta errezagoa da jentea mugiarazti igual ez da. Eta urrun dagoenien jentie, igual erabili behar duzu berbak gehiago. Jentie mobitzeko edo interakzio zuzena apur bat dago, apur bat oztopatute dago orduen, gehiago pentsa dugu beste era batera jentien gana urbitzi. Eta hurbiltasun metaforik horretatik, gertu izan dozuen horien gatik, ze suposatzen dut 25 urtetan, familia, laguna, gertukoak hurbil izateare beharrezko izan dela, ezta? Edo zer? Bai, ez? Ezarrien apoio dugu bai. Eta urtien bat dude batzu mendizaztea, zuz. Eta hor dudetan, bireko jenti bitietan, tatuen konfitzatzio giti esateko zu. Hau guztiak da, ez guztiak, endo zabizi, txartu zabizi, hau edo beste, guztiak edo zein artizak bera. Bai, muleta bat da, azkenien familiz eta lagunek momentu txarretan be bai, momentu txarra beuki duguz, hor apoiatzen zaren muletatxu da, eta esaten dutzuena apurtxu bat, hilaz egon, edo egin hau ez egin, edo bai, era bat oso garrantzitsu da. Bizitzan orokorrean, baina gure kasuan honako talde bat handi bat manejateko orduen, batzutan ez da erreza, da nabe handi bat manejatzea bezala da. Eta batzutan ez dakizu, eta behar duzu laguntza apur bat. Ze batzutan dau bendabal, o temporal, o lo que sea. Hori aurre itxeko, oina blurrean, ez da? Jendearen laguntza beti. Bai, ez? Oso ondo. Bizitza erre azken momentura arte, joan arte, esaten duzue, bai? Zer esan nahi du zuentzat bizitza erretzeak? Edo zuek nola erre duzue zuena, edo nola piztu duzue? Hogeita urte hobetan. Nuke midien, errepidien dugu bizitze. Bizitzetan neumatikoak. Kandutu batzuk, bai. Kandutu batzuk, bai. Bizitza erreen bierda aspektu guztiz, osea, noberak gaitasune badeko zeuse egiko, edo guztu badeko zeuse gaitek,
zaitik zara implikeko eta zaitik zara entregeko arerei kuerpo jagun basaten dana, bizitzia purbet alegretako, ez? Betzen dira alizinte bat eukitiko bizitzaren edo zikera, noberan buruengan konfitzantzia eukitxe jose barrez egiteko, ezta? Nobera sentibituek eta noberak guzti bezan ikusekin jalda bezena eitxeko, ez? Hausartzeko, ezta? Hausartzeko hori da, ordura botateko eta... Hori, emango saluke Erre bizitzia, aleginien zikera. Bizitza erre da, hausartu gauzak itxen, ez gelditzu bilurre gaitxik etzien edo jesarritxe edo gauzakin barik, egin gauzak imperfecto baina egin, hobeto da egin, imperfecto ez egin baino. Hori da, guretzat bizitza erreti, bizitzie. Eta deko zu esentzazio egin dozuela. Saiatu gara bintzet. Ba, ez da. Gauza gehiago bengo, egin izango genke, zuen jakine, ez da? Batzutan ez garenak gauzartu, igual, ekiz arrazoi gaitxik, baina, bueno. Baina hor gelitzen dira. Hor gelitzen dira. Agian beste etapa bat. Alegine egin dugu. Denboran zehar, zuen soinua aldatuz joan da, baina nortasunari eutxi dio beti, bai? Nola definituko zenukete zuen bilakaera artistiko hori, bai? Hogeitik ona. Zein musika etorri zitzaizuen barrutik, eta zein izan da kanpotik etorri dena, erreferenteak, ez dakit. Lau gara taldeen, Mikel egaz lau ginen, eta lau estila oso diferente zuten duzen, lau nertien. Horren, bai, konpendizo bat ez izan musika estilona gure sorbena. Horrek azikena baten, bai, kosteleak gura burtsueten palmetie, bai, gero denporek bezein jozku, ze, diferentzizeke beti bikartzen dugu batazontxu ez da. Hau ez da, hau guai, hau proiektu da, aberastasuna moten dago. Bene, posible izan da, lauro keupide gure zelako estilo diferentiek, baina apelki onio zelako taldien, talde bat hortzeko, talde onurerako ez. Bai, bakotxak edan daben estilo ezberdinetatik, horrek aporte dut taldien, bakotxan beran asitxue, beran aletxue, oso ezberdinek musika batzuk konpartitzen dugu, beste batzuk ez. Eta hori da ona, bai, ez da? Zeintzu dira, dibidez zuona, zuopiona, hemen soziela. Denetarik, eske talde bat esatien ekometxa da. Hori zitzen da problemi, ez da, referente da. Ez dut, top amar, zegoen que... Ez dakit, hona, esaten duzuena, joa dut. Oso bat da referente bat dut. Gazti izatzen ditut. Talde baten lau tema egin bazuz, kopizio egizu. Bea, berroketan barren abesti, diferenti dartien. Ikesik entzun egin bazu referenti dige. Da zuk apliketazun ez dakizu noren referenti bilu zen. Ez dakizu exactamente haren gitarristien hau egin nau eta haren hau egin nau. Ez como, oie, haren antzadeko, eukileke. Bea, gero, entzun egin nabena da noberak apliketan da nien, referentzia asko bateiki ez da. Hori da, lau egin bazu, batena kopiz behik izauz. Eta batena egin bazu bi, eta egin bazu haren iguala kopiztan zauz. Zazo? Baina egiz da, entzun dugula musika asko guk tabernan eta ibilia edako gure gaztetasun zati handi baten, ez da, parranda pilo bat indugu, eta parranda beti musika siguratute dire, eta entzun dugu, 80 eta 70 hamarkadako talde handizek eta klasikoenak mame duguz a tope, danok, laurok. Eta gero musika diskotekeroa bai, urte horretako bai, ezagutzen dugu, eta gero euskal musika asko. Eta orduen danetarik, koktel bat. Oso ondo. Zuen hitzetan, amaitu gabeko azken kantuan gora kopak, zugatik. Zein mezu botako zenukete azkenengo brindis kolektibo honetan? Ze esango genki, nahi? Zimuri bin, eskertu. Eskertu jendien babesa eta gure abestizikaz bat zela nina, Bai. Inkrebia. Bada. Bai. Eta beste bat izango litzateke, bizitza laburre dela, ari pasetan direla 25 urte gure kasuen, eta hausartu egin behar dela gauzak egiten, aurreritziak itxita albo baten, jendeak zesango da ben pentsau barik, ze askotan horrek gauzak idea zoro horrek edo
dire gero jendeak gehien baloretan da bezala. Edo klasikoen bihurtzen dizen gauza dio. Duen askotan gauza pilo bat eintzen eskara ausartzen ez dakiz egaitxik, eta ausartu bidea. Hobeto ausartu, eta bitxu, hostiz eman bier basara, mongo zela, peña. Pena da ez dugu zela ekarriko pakona, baina egin gainke, brintzesa gero, por lo menos, bai? Vale, hemen batute gagoz, gitarra sarrekin, ronbotillak eta oroimenak, bai? Oroitzapen asko osatzen dute gatibu. Zein da, ia goratzen duzuen, zein da publikoarekin partekatu duzuen momenturik indartsuena? Eta zein bakoitzaren barruan gordetzeko... Nik alde durungo irugarren diskoa orkestu bendu nien, Ez izaten bardine, horteko. Zasegatik, Zertak gendun diskoa, izan irugarren diskoa, eta izan hemen. Guk egin gendura postu, egin daigun geuriek guai, eta hau eta definituko dabela taldien badeko emilbideo espadeko. Ufen, abetzen egin gendun da magoste gure bazen diskoak ejadien. Da kontzertu joa ginen, jentiek abesti guztizik segiz izan. Horren, mitzen zen, subidoimet, abestiko subidoimet, berotasun metrot ezan jentitik, energia bet eta hori, nire horretzen, hain ipinik egon bana sinose estrelatorio bat engan. Putadia es acorde tienes, acorde. Abizina ben momentua, claro. Hori tope. Baina naz, on estekot hori argazki hori. momentu horrena ez, eta beste batena, emar? Bai, asko, hombre, joder, asko. Betxu, dekoto hori tzapen bat oso politxe, Frantzian pon joen du kontzertu batena. Bai? Zez gendun espero kontzertu horretatik ezer. Zan gendun guaz, frantzire guaz, po, Bai, gara oso hiri. beharneko erretxikitxua, da ben, se topetan guna men. Eta jentie topera. Da nahi moten, jende pilo bat plazan. Hiru tipo jendar behantzile, estena egon bien. Horrek ziren, elako antzerki talde bat, interaktuatzen dute taldekin. Bueno, gauzi da, sorpresia erun gendula, kontzertu izen zela, alako sorpresa bat, de repente, joder. Bai, gente gilditu, pasata zara gilditu, eta gero eta gente gilditu. Jende pilo bat etorrezan, eta nahi ba, lasti. kontzertu oso politxe izan. Bat ez beba, leku horri, ez genutzen, bueno, espektatiba asko eskeuk esan dizilitxe bertan. Eta, bueno, espektatiba gizien. Arata ditzizan ganena, hori gilditu barik, eta jo, porka, iba, tío, iba. Ondo. Horre, bi oroitzapen horrek gordetzen ditugu orduan. Aur kapitain abesti honetan, interpretazio posible batzuk daude. Bai, alde batetik lagun baten agurrari kantatzen diozue, baina gaur zuen bidaiaren azken txampa ere hauteman dezakegu letraren artean. Zuen hitzak hartuta, bidai honetan barriro maletak hartu behar, agur eta kitxo. Zer sartuko zenukete gaur maleta metaforiko horretan, agur esateko? Jode, galdera batzu die, Prepara. Ondo prepare duz gabaz, gabe guztize gonda prepareta. Onda. Zer zatu gure genik maletan, ni joateko? Papela eta tabakoa. Papela eta tabakoa. Da, igual, badakit joan izeko dala, eta maleta sartuko nekez zen momentu txarrak. Betxu? Zer maletan eroko nekez, eta momentu honak gatu ikolitxiko ez da. Eta hori da, azken baten gure, hasi ginen gure formula izeko zena, gure arte ondoko momentu da gauz egin. Eta azkenien nola da maitxu, eta maitxu ondoko pontzen, hausitzarra maletan hartu, eta gontak ondik, zarraka da gotak ez. Betxu, bat, entzuren analitu jatzu, azkenean. Nik sartuko nekez maletan, bueno, oroitzapen politxenak, ez? Astuko jatezenak, batzuk bitxo arrezik lehen kontea enamoren Durangoko kontzertu eta horrek, oroitzapen politxek eta oroitzapen graziosoak eta barregarrizek eta horako oroitzapen samurrek, bizizen dagozenak hainbeste urtetan da askonak enazena gogoratzen hor sartuko nekez, da noiz ipein hartun, da eskongeleu da begiratu, eta hori izango litzeteke politxe. Batzuk galduen godile badakitze, ez teko guz registratu bez, ez dire grabaten, askotan denezan grabaten egin beste, mugikor barrizekaz indikena,
eta gauza asko hor gelditu dire galdu indoguz. Bueno, Eta, edo- baina, bueno, ez? bai, Memoriaren parte baten egongo dira. jende konteta dotzune, jende, que, korreta zara ez dakizela, ostra, banitzena korretan da kontetatzu movida bat, da, ostra, bai. Baitzu hori ekimen politua dizen lekia zuen agurrerako ere, horre biltzea, jendearen Ai, bez. Ba, horren, Es que, Zuten horrebiltzea. es que ez dakigu ez da zemat kontzertu mondo guzen bez. behitxu. Ez guz kontabitz, da. Hor geldituko da bibel. Az? Igual bat emate kontekoa zen. Ba, jaldetu, Bierleko. galdetzea da. Igual bado frikiren bat. Bierle guarteko. Bana de kontesa apunteta. Eiztel baten, ez? Datakaz. Bueno, taldea usteko erabakia heldu da, eta galdera da zergaitik orain, eta zer etorriko da ondoren bakoitzarentzat, zuetariko bakoitzarentzat. Hoi, momentu hori dalako. Ze... Gure harti ondo gauz, grupoa de puta madre dao, eta momentu zizar behar iztiko. Beti izat, no moduen, bajatzu baino baina, a ver, ez da hori, guk ez dugu 2 miliore bajatzeko. Zer, ostenti esentu zen egoketa gotzen dute. Milorek ere duen bajatzeko, lehene urtetik hasiko bengo. Eta ez dugu kio horre milorek. Orduen, nik ustez momentu izan dela, jokartien bai, gero gazte gauz, ilusioa dugu, musika asko ikasigu, eta oro, beste bidai batzuk egon modere suposatzeo, baina harineu oporra, ez da? Borgo, on batzu, zau zelebroa, Bai, boa. atxeen apur bat. Bai, ez da. Behar dugula uste dut, ze azkenien, bueno, gauza politxea eta hori, baina azkenien hogeita guztuzetan, zegala gelditxu, ez? Eta beti dago zeo zer. Naiz eta hasi zen egunero, baina beti dago pon, gauza bat, elkarrizketa bat, edo grabaketa bat, edo ez dakiz zer, kontzertu bat, edo kanta baten bidea, disko baten bidea, edo... a ber, dauda gure lana eta gustora egiten dugu, Eta suerte handizeku, baina atxeen hartzeko ba ondo dator bat geldialdiz, ez? Geldialdiz ez, maieri, gure kasuen. Eta gero zer egingo dugu, ba, ni pentseta dut, ba, musikik beti lagunduko gaitxula, ze lehen harina musiki egon da, gatibu existidu da, eta gero ben musiki egon da, suposatzen dut. Ze ez dakigu ez tekiok itxen. Baten, esaten dut nire, emar, jugulita gani, zen migu, ba. Alkarre Ospane de Costa Rica, do? Jo. Ba, eski, hori zira, Ondo. azkenean musiki hori zireko. Iztezu, jugulita zara, behaz, jo. Musiki ona da, sartzarorako oso Totalmente. actividad ona da. Hombre, Zan segundo, konpairi bestela, gazti, la bera. konpai segundo. Putoa. Zuen kantuak entzuten jarraituko dira, hori argi dago, bai. Baina belaunaldi gazte berriei zen mezu utziko zeniekete, hori bizitza erretzea zain, zeu zer gehiago? Gaur egungo gaztei musikan sartu nahi duten gaztei Zer nugunek, bizitzarra, enbiarak direkusek, eta musikalki oso preparatu dago jentie, eta ez okitxuko bihurrek, jentie gaurre. Ez okitxuko bihurrik artie erakusten, musiki erakusten, liburu, idazten, kulturie eukidizela presente, aberestasun personala etxe bakarrik. Ez como, hor dago, eta ez. Tekonak eukidizela bizotzien, eta landu dizela bizotzetik beste bizotzetara, ezta? Eta lortzen da, gazte batek beste batzen gantzitie, nagusi batek beste gantzitie mugun, erraza. Erraza, zagutute, bardina gazte bat, nagusi batek nagusi dut, ezta? Da, zineztu ditela, ze sana badagoela, eta ze proteste badagoela. Bai, eta batez be, ba, danez da zenbakizek, danez da numero 1, danez da, badakit apur bat, soneo balda bela pedante, edo apur bat, holan, baina, eske holan da. Musikie parutik enbidean zeo zer da, norberan onerako dan zeo zer da, ze batzutan zenda gai moduen berabili aldugu, eta ez begiratzeko bakarrik zenbakizetara, ez begiratzeko bakarrik musikaren periferi guzti horretara, bezik musikik berak barruen dekona, dekon boterie, Akorde dizela pandemizen.
baloretako. Agora dizela baten izan baztezo. Kulturak zala gozkun. Kultura Bai, oin gaur egun hori, pena bat da hainbeste gauza egin behar izana, musikatik aparte periferi guzti hori ez, eta batzutan denbora gehiago dedike biherriako horreri, musikari berari baino, musikaren botere hori ez da potentzial guztia aprobetxetan, zenbestieri biherriako kasu eta dedikau biherriako denbora eta energia asko, eta pena bat da, ze guri, suerte handiz euki dugu, bizi izen dugu zen garai batzutan esala biher, hainbeste visual eta hainbeste Sare marketing eta sare, eta horrek be, albideratu du gure musikien sakontzi apurtxuet, eta bueno, hoi hasi izango baginen talde bat bagineke, ba igual, azken duen hau musikiengo edo ingo gendun musika bat, ba, ez da ginik bestera batekoa. Segur zentzut, zuen gaztetan zinfluentzia ikusun. Bai, baina, ez que gero, dauzia, dedike bitzasun den porie beste eri, ez totzula izten den porie... Baina ezin dozula banatu. Ez que den porie bardine da, Bai. eta bain gauza askoz gehiago egin behar dire. Bai. Ez Zentzulotan teknologia barriek ez dauzku erraztu bizitza horretan behintzat. Nun hondik kendu bida denbora hori, da. Bai, bai, Zentzasun ikusteoten agaitxik, askotan Zor berari. sormena edo berari musikeri, ez? Musiki entzutia, jazta. Bai. Bueno, zuen kantuak kapitain bati hitz egiten dio, bai, baina entzule askorentzat zuek izan zarete belaunaldi askoren, bueno, baitsasoko kapitain bat, bai. Zer izan da talde baten kapitainak izatea zuentzat? Eta bidearen bukaera honetan sentitzen duzue merez izan duela? Bai, bezi bai. Da, kapitala zena, ikustu kapitala gero buruna izan dela, eta gero geure destino esaten dara, ez da. Suerte dugu dugu, ba, guk esaten dugu zeik eta joten dugu zuen bestiek, jentien gara makaldo egin dela. Ez, baina gure kapitainak izetie, nik behintzat zentzu honetan hartzen dugu geure nagusizek izen gara, nahi dugu gauzak indoguz, gure erabakizek hartu duguz, beste inori, zerak emon barik esplikazioak egon barik, eta bueno, libreki hartu dugu zen erabakize dire, eta gustora, bai, da hori zuetan handi bada, eta batzutan hobeto edo txarra, baina geuk maneje dugu geure barku. Zan merez izan dauzu etzabe gai. Ai, hombre. Bai, estan, biontzako, zalantza gabe. Ai. Zintu diga. Bueno, gaba da portuen, ilargi hauretan, ura begietan, momentu hau, iuntasun puntu batekin bizi dozue, alargitasun batekin. Amaiera. Gu posatzen dauz. Bai. Posatzen gabez. Bai, da, argitzi gara zango neke. Argizegaz, honeke. Bai, bizitzen ordin argitzi zango neke. Nik esan honeke argizegaz, gauzela. Eta gero, amaitzen da nien, argizega amatengo dire. Baina, hain momentuen argizek ez dire amateu momentuz, eta amateu arte, bat, Ilabeteak dauzkazpu. bai, hori da bizitza moduen. Itzali arte, bizin bide. Bizitza erre, ez? Bizitza Bai, erre, ez? disfruta en bidea. Errepente. Amaiera arte. Erre eta remete. Eta taldean behola nego. Oso ondo. Bueno, zuentzat amaiera hau, bai, gatibuk abesti eskain pentsatzeko moduak, sentitzeko ausardia eta dantzatzeko arrazoiak oparitu dizkigu. Musikaren mapa batean gatibu ez da puntuak lotzen dituen marra bat, itsaso bera izan zarete. Gora beratxua, bizi, sakona eta beti norabide bat ematen duena. Gaur kapitainak agurtzen ditugu, baina badakigu itsaso hau ez dela inoiz ere bare geldituko. Bai? Eskerrik asko, gatibu eta ikusi arte. Eskerrik asko. Ezko zeberi, begaztiek eurre.